etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongietorri Gamerauntziaren laugarren denboraldiko 30. atalera. Danera 89, 100. atal hori gero eta gertuago dago, eta astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, bosterdietan, astelenetan elkartuko ga saio grabatzeko zuzenean. Horren ostean, naiz irratian, FM-tik, igandero entzun gaitzakezue 8:00 aurrera, eta ostegunero txapa irratian 8:00 aurrera baita. Bukatzeko nola ez, betiko ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak gero entzutea nahi baldin badituzue, adibidez ebooks, Peertube, YouTube, Spotify edo olako plataformetan. Bakizue, Gamerontzia komunitateren berri izatea nahi baldin badozue, gamerontzia.eus webgunean aurkituko gaituzuela, eta baita Telegramen be Gamerontzia taldean. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nirekin dare Aritz Odriozola eta Landeron Zueta. Aupa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo, goguakin. Nekatuta puskat, baina goguakin. A ber, zela doian gaurko saioa, albistetxu batzukin hasiko gabetiko moduan, eta nire gaitik nahi dozuenean, kareta eta barrura. Ados, aurrera orduan. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Maiatzien sartu gara, eta orduen betiko moduen Gamerauntzian hileko bideojokuen estreinaldi nagusizek errepasiko duguz. Egunotan egize da, danetariko generoak lantzen da biesan jokuek ikusi duguzela. Zegoen, apirile nahiko sumie izen zen, bai egon dire ez, estreinaldi potentetxuek, baina igual beste hilabete batzuk alderatute ez da izen horren besterako. Baina maiatzien udako kanpaina hortarako berotzen azten dira, enpresa eta estudizok gehizenak. Eta orduen ikusko duzu moduen, badeko zerrenda politxe estreinaldizena, eta batzukan era kanpoan itxi duguz. Eurrera goaz, lehenengo bideojokuegaz, maiatzak 8 zen estreneko dan V Rising deitzen da. Askok ezagutuko duzu segurunik, ja denporatxu betaroa, sarbide goiztiarrien, early access honetan, eta arrakasta nahiko txuk ideu. Aldibireko 150.000 erabiltzaile bildu bazen bere gara izen Steam plataforman, oin, ize 2 urte. Eta ordutik ona, denetariko edukizek jaso deuz, jokue hobetzen joan dire, Stanlock Studioseko garatzaileek. Eta zer da bertan topeko dugune? Badalako, lehenengo itxura batin emoleik Diablo badala. Eta badekoz horren elementu, bada ARPG generoko, hainbat elementu batzen deuz. Baina hori baino gehiago da, biziraupen, kudeak eta jokuet. Gure protagonistak alako vampiro batzuk izango dire. Eta bilko garena da, vampiroan etxe bat txukuntzen, kudeatzen, prestetan gure gauzak etxeko. Eta horregaz batera, hori lortzeko edo hortarako baliabidek eskuratzeko, danetareko misioak betetzen, hori ikusten dugu, ikuspegi isometrikoa, 3 dimentsiotan, nahiko atal grafiko txukunegaz, efektu aldetik eta bar. Eta hortik, hori borrokak, abilizizeko betzen ibilko gara, danetariko mostroan kontra, buruzagizek eta bar. Nahiko joku oso dala moten deu, momentuz estimen valorazio nahikonak bildu deuz early access honek. Osakeia, 1.0 bertsinoa, epazen da bezen ez, hobekuntza eta berritxasun gehiagoa zelduko da. Momentuz ja iragarri da, ez da, Castlevaniagaz, elkarlanak eta alako gauzek, orduen, ez dala indie jokue da, baina ez da horren txikize bez. Eta bai izan bier da, hori, maiatzak 8 honetan PC-erako bakarrik helduko dela momentuz, gero ikusko dugu ja beste kontsolotan bestrenetan dan, baina pentset, V-Rising hau PC-erako jasoko dugu. Zerbait ezberdina, Action RPG klasiko bat egin zezaketen, Diablo eta Path of Exile da estilo guzti hauetakoa. Baina, esan dezuna, kudeak eta hori merbazu zure etxea mejoratu, errekurtzua bilatu eta guztia, kombinazio hori egiten du, superbidentziako joloezekin, Action RPG-a.
Ez zait burura etortzen genero bi hauek uztartzen dituen beste jolasik dagoenik. Bueno, ikusi beharko da nola ateratzen den. Eta Castlevania gustatzen zaigun ontzat, spin-off hori izatea, interesgarri zelezke. Oso desberdina, baina, Bai. bai, ez da azteko antzik azkenien, baina azken aldi zinegoten ekonomik Castlevania hartun da beste joku batzuetarako erabiltzen da dela giza, eitzeko promoak eta bar, eure joku baino. Ze aspaldi ez dugu ikusten Castlevania barri bet, baina, vampiroak beti erakarriko da begentie. Igual Diablo gazalderatu dugu hasik eran, baina bai badagize borrokatan eta bar ikusten dela, askoz etxai gitxia dauzela pantailan, ez? Justo Diablo edo Path of Exilen berezitasun edo elementu nabarmenetako bat hori da, txarpiloan kontra gabizela, alako armadan kontra eta bar, eundaka etxai hiltzen, partida bakotxien, baina amengo irudiztan, nik berez ez dut ikusi asko jokuena, baina bai ikusten dut, bakarkako borroka dizela igual nagusi edo, ez dakitze, gero igual ez da lan izango, baina argitalpen trailer honetan hori zen moten dugu bintzat. Bai, aurkariak izan beharrean Diablo tautan bezala izaten dira askotan, simplemente kukaratxa balitzate bezala, jun eta aplastatu dituzunak hori da. Musou baten estilora, baina igual ez, occidentala. Bai, Boris Itxurona birra izin honek, baina esan moduen maiatzien joku gehiago ikusko duguz. Eta hurrengoa, egun bete berandu hau estreneko da, maiatzak 9 zen jasoko dugu hainbat bider sepatu dugun Animal Well, PC, PlayStation 5 eta Switcherako. Hau da, Billy Basso deitzen den garatzaileek bakarka prestaben bideo jokue, eta aldi berien da Big Mouth deitzen den indie argitaletxien lehenengo jokue bai, espadosun ezagutzen tanki youtuberran argitaletxie da, berak, indie honeri laguntzeko bideratu da ben argitaletxie. Eta zer da bertan topeko dugune, alako Metroidvania da puzzle bideojokue da bidimentzinotan, olako slime antzeko izaki bet kontroleko dugu, nahiko estetika berezizeko bideojokuek, eta bilko gara batez be, puzzle gain ditzen, ez? Ikusten da bidizoan objetu desberdin lortzen joango garela, bidiek zabaltzeko, alako gantxo edo jojo moduko bat agertzen da, gero makilla edo barita magiko modukoak ikusten dire, eta azkenien da, plataforma jokue puzzle pilo bategaz, baina berezitasun nagusi zen boten dugu izango dela, puzzle horren barruen puzzle gehiago gongo dizela. Garatzaileek aipatzen duz hainbat eta hainbat geruza gongo dizela. Trailerretan be holantxe ibili da, ze badauz alako puzzle berezi batzuk ja gainditzen joan algarenak, eta, komunidade ibili da, hainbat eta hainbat konponbide topetan, beste batzuk oinoko hor dauz, sekretu utxe dira. Orduen, puzzle maizalientzat oso joku bereziz izango dela moten dugu, eta bentset estetiko kibe oso politxe eta bitxize dela moten dugu. Azkenean Hollow Knight gogorarazten da asko, ez? Eta gero bai, igual retro estiloa gehiago sartzen dago, eta estetikoki psikodelia punto hori badauka, hori komentago ingoan, ez da? Ikusitxa gare joko lehenago. Eta, Animal Well hau, ez dakit, itxura politxa dauka, eta benetan detaile asko zainduta dauzka. Ez que ez dakit igazten dan, jendeak esango da, zelako kutria igual visualki. Eta benetan eri pentsatzegat, aparte politxa dela, zelako detaile pilo bat dauzkan, animazio pilo bat pantailan denbora guztian, interakzio askokin. Koloriek bat ez, modu berezizen lantzen dauzen koloriek eta efektuek, bai. Eta ero baita ere ikusi da momentu baten, oso pixel, ez da pixel karratuak, baizik eta pantaila atzutan gotzen dian pixel luzea bezalako efektu arraroa dauka, baina gero ikusia momentu batean, esplosio batzuk edo jartzen ditu, eta lertu egiten da zerbait, baina eta hor kea ateratzen da, baina kea ez dago ja hain pixelatua bezala, askoz oso ondo egin da zegoen efektua da, beraz, alako nahazketa. Bai, ez da fizikakaz be jolasten da bela moten duzentzu baten, ez da ke horretan be bai, eta bai. Horre lan politxeko Animal Well honek, eta ni pentset, itxaropen handizeko taz, ja ondo urtetan dan, 3 egun barrio ikusko dugu, jakingo dugu. Animal Well atzien izten dugu, eta oin, hemen veterano askok ondo ezagutuko daben saga batea zarratxiko dugu. Ze maiatzak 13 estrenetan da Homeworld estrategia sagaren 3. atala, hainbat urteren ostien. Klasiko bat, benetan. Honetan ibiltzen ditzen, lehenengoan eta bigarrenan, Mikromaniako, disko arektemoan
disko garatan, jolasten. Egizan ez dakit, Bai. jolastu bate joku osoan, baina oso estrategi joku berezizek dire. Ze kasu honetan ibilko garena da espazio ontzizik jolasten, ez? Espazioan ganera, alako azkenien irudimentzineko inguruniek kontuten hartzen da bezan estrategia joku da basko jolasten dugu, ez? Formazioakaz, zelan kokatu gure armadak eta unidadiek, eta bueno, gehien bat oso ikusgarrizia dela, ezta? Grafikoki beti zindiri potentiek, eta hirugarrena honek bideo hori jarratzen da bela moten dugu. Eta denporatxo daroi ja garapenien egiz izan, borrokak izango dire nagusi, baina betiko lez baliabidiek eta basaintzie oso bereziz edo aproposa izango da. Orduen postekoa, ikusti zelan boltetan nolako estrategi saga klasiko bat, ze egiz izan azken aldizen gehizindak mitikoenak horra alboratuta ikusi dugu, edo ja ez da bez joku barrezik ikusten. Orduen baia, PC-erako bakarrik estreniko da, zoritzarrez, eta hori zaipatu da moduen Homeworld 2 hau maiatzaren 13 ikuste dugu. Nik ezak ezagutzen, zuek ematen duen zinez, baetz? Bai, hori oso zarra jokua, eta esan espektakularra, ez? Batez ere grafikoki eta estetikoki, ez? Espazioan sensazio hori, niretzat Reunion eta Sins of a Solar Empire bakin batera, oza, die pizka saga batzuk gustatze jakoan nahi, ez? Bentsat espazioa eta astronomia puskat eta hola, beti tiratzen daren asuntoa da. Bai, ganera, estetik berezia esan, bere garaian. Iruden, ez? Nabiak eta. Hori da. Azkenien, estetika da jokarretasune bai, ez dago alako beste jokurik, ez proposatzen da bena, ez? Olan kontroletie gure armadak eta bar. Oin urte gitzi batzuk, bai jaso ban, atal barri bet, Deserts of Karak edaitzen dana, baina hor ja guztiz kontrakoa esan zanelako, ez? Dune antzeko planeta baten ibiltzen ginela, bueno, azkenien lurren, ez? Esan espazioan. Orduen, klaro, ez dut uste balorazio txarra jaso bazenik, baina esan bez, jentik espero gana Homeworld batetik. Orduen hori ze, bentsete erroatara buelte dire ongo honetan. Eta Lander, zuk esan duzu, ibiltzen zinala Homeworldetan, mikromaniako revistakin da etortzen zana. Ez dizu nahi zaharra deitu, ze? Zaharragoa naiz da. Baina, garaietatik ez zuten, orain esan dezun zea hori, edizio pixka eta aldeintzen zana, baina orduntik ez zauketen besterik aterata. Izenak, izenak sonatzen. Bai, remasteret bat uste bazo bala. Bai, lehenengoan eta bigarrenan remasterra kaleratu bihin urte batzuk, bai. Baina horretaz aparte ez dagoen beste sarrerarik nideak edala behintzet. Ja apurbete astute geratu da, ez? Eta garatzaile berdinak izaten jarraitzen dute lehenokoana, o beste bat ematen garatu dugu? Uste testu ditza desberdin edala, ez dakitziten da, gero egongo badizen... Bai, lehenengo bixak relikekin zituen. Hori da. Eta birugarren hau hori Blackbird. Bai, hori da largitaletxie, eurek egon ziren. Honek Blackbird interaktibo honek inbana... Eba, galdu dugu Lander. Eta bai, norbaite komentatzen da, jubilaziotik biegunera, ez dakit, zer ikusi daukan, oin deskonexioakin. Bai, batuko dugu, ikuste du bueltan laizten. Bai. Baina, bueno, komentatzen zebana, azkenean Gearboxekin zebana 2015ko remasteran batura ero rekopilatorio hori, 89an relikeketara zeban lehengoa, eta gero bigarrena 2003an baita relikek. Eta beti esaten duguna, ez? Baldur's Gate eta joku zaharrekin gertatzen zan bezala, 4 urteia denbora asko zan. 4 urtetik behin, 3 urtetik behin, irtetzen zan jokuaren bigarren zatia, eta hola. Eta gero, ordutik pasau die, beste 21 urte, eta oin irtetzen da 3. zatia. Jo, desde logo, sagaren zalea diana bintzatean godia, esan dugu maiatzak 13an ateratzen dela, ordena jurako. Bai. Bueno, egon godia... A ber, opadiek ondo ateratzea, ze azken finean, 21 urte ontzianean zai geizki ateratzen bada, Eta gainera hori ez, degondala bizkat, zikute bat olako jokuena, nire ustez, ze, a ber, dut, Reunion oraindik eta sarragoa da, ez dakit, Reunion dago beste bat, ya ez da vuelta, oza, Reunion imaginatu, 94ko jokua da, ez, eta pizkatoz buelta horretan zebian, eta bai egondan ez da, zikute bat joku estilo horrena, ez, azkenean grafiko berriak eta sortu dabe, Elite Dangerous, No Man's Sky, eta espazioan, esplorazioan, eta olako joku asko, eta fisikak, eta nabeak, eta hori erabiltzen da bena, igual estrategia geratu da alde batera,
eta tematika honekin ja geratu da guztiz aparte bezala. Bai, oso ados horretan, estrategisen mundu orokorrien, baina batez be espazioko estrategia hau, bai... Hori igual paradoxek inzoan, saiakera Bai. bat zela zan, Estelar, joder, egin jate tengo. Faster Estelar than Blade light, daukat buruan. Ez, Faster than Light, maixulana, baina esaten dute paradoxekin zebana Estelarium da. Joder, egin jate tortzen burura. Bai, badeko besteren bada, bai. Estelaris. Hori da. Estelaris. Bai. Eta hori izan zen igual, estrategia espazioan, nola, antz geixen eukil. Bueno, ez tala, gero ez dauka zer ikusirik, ikusten badozue Homeworld eta Estelaris ez dauka zer ikusirik, baina, bueno, bada estrategia espazioan. Eta zentzu hortan. Baina bai. Notizia onak, eta aritzek esate zeban Ander, jauzi izanean, esate zeban esan, alsaliak oso posik egongo dela, ze 21 urte pasau dira azkenengo Homeworldetik, ez? Eta, bueno, bai, remasterera osoan, baina jokua berdina esan, berez. A ber, posik eta pixat arduratutare egongo dira, zeu eta urte eta ero, ez bada ondo ateratzen. Ikuske dugu, gitzi falte da, esan dugu moduen Homeworld diru hau maiatzak 13 estreniko da PC-erako, osake, laster ikuske dugu hau bai. Barriro jarratzen dugu urrengoagaz, eta barriro egun bet berandu hau estenetan da. Maiatzak 14 jasko dugu, oin gitzi ezagutu gendun The Rogue Prince of Persia. Baina bai izan behar da, sarbide goiztiarren, aurretizko sarbidien estreneko dara, PC-erako bakarrik. Eta, bueno, ez baduzun ezagutzen, The Triple I Initiative aurkezpen honetan ezagutu gendun. Eta da, Evil Empire taldeko jokue. Hau da, Dead Cellsen garatzaileek osatu daben estudizio barri zen jokue. Orduen egiz izan da alako Dead Cells bat, Prince of Persian azalagaz, baina, bueno, bere berezitasunak azbe bai. Eta izenak izaten daben modun, Rogue hori, Rogue laiketi dator, eta alako elementuek batuko dabez joku honetan, ez? Orduan batez be, akzinioa eta plataforma diren nagusi, baina antzadanez, zikloa errepikatzen egon garen pora guztiz, ezta? Partidia amaitzen danien, barriro azikeratik azteko aukera hori uko dugu, baina, bueno, bidien, dirue batzen joango gara, arma barriz desblokietako, abilesi desblokietako, eta orokorren izan behar da, oso itxurona dekola izan bideo jokuek, ikusten da Prince of Persia zaharran plataforme hori mantendu da bela, baina oso dinamiko da alabe bai, ze borrokatan, bueno, tanetara ikusten dugu hor, saltoka, hainbat etxai aldi berien hiltzen eta bar, oso estetika bereziz dekola epatu behar da bai, ikusten dugu, pertsonaizek alako azal, moriegaz eta bar oso koloretsu, horizegaz eta moriegaz jolasten dugu asko jokuek. Eta oso berezizek izan itxura politzeeko, postekoa barriro Prince of Persia saga hau berpizten ikustia, ze aurton jaso gendun bai The Lost Crown. Eta ia, honek zela duke eskubideak, esate dut, eskubideak ez zituan erosi orduan Ubisoftek? Bai, Ubisoftena da berez joku, baina Evil Empire gaz batu da, hau eitzeko. Hori da, Evil Empire da Frantziako enpresa bat, eta esaten noan, igual hortik Ubisoftekin dauka zer ikusirik, baina eske nola ez dauten ikusi zuzenian Ubisoften aipamenik, baina, bueno, zuk esaten dozu bai, ez? Bai, igual hasik, bueno, ez, bera kate, bidizoa adibidez ikusten gabizena YouTubeko Ubisofteko katien dau, eta maieran bai epatzen da, horre Ubisoft egongo dala baita. Vale. Jo, kontua da, zentzu batean golpi hartu dago, ez? Beste Prince of Persiak Ubisoftenak, bidean etara dabenak hartzen, bueno, normala da golpi hartu izan abe bai, ez? Daukan, oin momentuan dagoen bezala egon da merkatua, eta segun ze preziotan, oso zaila da funtzionatzia, ez? Edozein joku, naiz eta ona izan. Eta ez hori bakarrik, Ubisoftek justo honegaz, The Rogue Prince of Persia hau Early Access-en estreneko da Steamen, baina aurrekoa The Lost Crown ondino ez dago Steamen, Ubisofteko plataforman bakarrik erosi da, PC-erako, beste kontsolatan normala dugu erosi. Bakar, horrek asko eragitzen dugu, bai. Espadeko zuen Steamen nolako joku bet, laukatuk erosko dutxio PC-erako. Bai. Bai, a ber, gauza asko dira, ez dakit. Kontua da, neri alde batetik, hemen pasatze jat, aritzek esate zebana Homeworldekin, Prince of Persiakin, baita gogua, baina bildurra bai. Eta, a ber, berdina, neri bestia oso ona pentsatze jat. Gero igual ez da nire estiloko jokua, asko zentratzen dalako borrokan. Igual niretza Prince of Persia ez da inbeste. Honek emoten da daukala parkour gehitzu hau, ez? Pero bentsate hori ez dakite, bai. Mobilidadia emoten dut zala garrantzi gehiago, baina gero ikusiko dugu, bai.
A ver, Bai, beste arazoa da, bai, izan leike behintzet, preciso, hasta 50 eurotan estrena da, eta igual, ja, ezin dugu esan A3ko bai, itxadanik, joku hori, ja. eta igual beste preciso baten, ez, jaso bielko genuen. Bai, ero jendia daukana buruan, ez? Bai, bai. Egia da. Ez dakit dena, Bai. honek, Rogue honek zenbat balizoko dabe early accessan, behitzet ondino Steameko Ja. webgunien ez dabe zerra dierazten. Ja. Igual egongo da hortik nuen jarritze, baina ez dute zer ikusten. Orduen ia zelan funtzioetan daben honek, ze nik nahiot bentsett ez Prince of Persia berpiztut ikusti eta aurrera itxia. Bai, baina hori jokuen presioena beste debate handi bada, bai. Bai, hori... Ez garestiaren ero merkearen, baizik eta gauza asko. Dana berdin balio behar dabe, ordu kopuruaren arabera izan behar da presioa. Herrialde gauza asko, desberdinetan bai. prezio berdina izatea Zentzu bidezkoa dauka. da. Plataforma Claro. desberdinetan presio barrin izetik zentzudeko, bai. Baita ere. Digitalak eta claro, fisikoak berdina izatea zentzua dauka. Adibidez. Edo ikusten asko. gabiz, ez? Epikek zenbat kobretan dotxien garatzaileeri, zenbat eruten daben, ez? Joku salmenta bakotxeko. Eta orduen preciso barrinera egon beharko zen Epiken, edo Steamen, usapila daz, bai. Damien edinon azkenien, eta ez genuen amaitxuko izan, saio baten horri buruz berroetan. Hori zaleik, monografiko bat egiteko Bai. gaia. Baina, Bai, igual- benetan, Industrian lan egiten du norbait ekarri irratzaiora bere ikuspuntua ere eman dezan. Baita. bai, Azken finean guk bai, edo pare bat, erabiltzaileon... ez? Daukena ikuspuntu pixka diferentia be, bai. Bai, azken Como finean guzan. guk erabiltzaileen aldetik ematen du ikuspuntua. Ez da ezaten erabiltzaile guztien ikuspuntua daudela, baina erabiltzailea, bai, ja. Ondo Bai, goratzeke. kontsumitzaileak. Bueno, garatzaileek be erabiltzaile dire, igual garatzaile bat baino Baita enpresa handi bateko, ez? Arduradunen Bai. bat egon beharko esan horri buruz berrotan, da bere azalpenak emoten, ez? Hori Bai, erraz. hori da. Bueno, Ba. maiatzeko jokueka zeurrera hain, Klasiko Ongoan bat. aipatuko dotena, pasadan, apirileko estrenalditzen aipatu gendun be bai, baina azkenien atzerapena, berandutxi jasan ban. Braiden Anniversary Editionari buruz nabil, azkenien maiatzak 15 ikusko dugu PC, PlayStation 5, Xbox Series, Android eta iOS plataformetan. Eta aipatu gendunez, 15. urte betetxie ospatzeko sortu bien birmasterizazioa da, alako atal grafikoak hainbat hobekuntza jasan deuz, gero bestelako edukizek begongo dire, hainbat puzzle gehitxu da bezala moten deu, garatzaileen iruzkinek be gehitxu da bez, hor ikusleik ez, apurut azalpenak zelan sortu bien jokue, suposatze horre hainbat eta hainbat ordu gongo dizela horren inguruen. Orduen, proba rate jolastu ez da benantza eta proposa, baina baitze be bai, joku mitiko honen maitalientzat barriro jolasteko aitzakiz ez. Bueno, maixulan bat, bere garaian zuharri gustatu zitzaidan, ibili nintzanean, eta horregatik erabaki nun itzultzea euskarara. Lehenengo jolasa itzuli nun euskarara Braid izan zen. Eta, bueno, orain, bertsio remasterizatu hau, gero landarrek izan duen bezala baita ere, garatzailean zehatz iruzkinekin, eta eduki gehigarri bat ere uste badak arkila. Eta, bueno, batipat hori, omenaldi bezala, ez? Jolas bikain bat pasadena historiara, eta pixkat, berritze hori behartzuena izatea grafikoki batipat. Eta aber nola ateratzen dan. Eta, bueno, guk esan beharra dugu, saiakuntzain berdeu leheneko itzulpena aber lortzen du ofizialki sartzea. Ez da... Hemen ikusetena arazoa da, garatzaileen iruzkin horrekaz batez bez. Ja, berriz itzuli beharko litzatezkela. Baina, bueno, lan hori hartu alda. Bueno, ikusita ze puntutaraino, zenbateko lana daukan, Baina, bueno, Jonathan Blow lehenengo jolasa, ofamara eramantzun jolasa izan zen behintzat, gero jolas bikainak atea izan ditu, izena nahi zagoratzen puzzleena... The Witness. Hori The Witness zan, urare gustatu zitzaidan. Eta, bueno, joko klasiko bat itzultzen da. Ez dakit prezioa esan dute lander zenbat izango den? Untxe moturen hau seguro izan. Vale. Pentsatzet oso garestiz dala izango, azken finean reedizioa da, eta... Ez dakigu. Segurunik izango bin unun, baina untxe motuen zegote eskure. Orduen ondo iruditzen badatxuen, Braid, eureko nahi patu gendun, osake, atzin izten dugu, eta hilabeteko azkenengo jokutara goaz, ganera dizela justo potentinak, ez?
Lehenengo eta behin, maiatzak 16 jasoko dugu Ghost of Tsushimaan PC-ko bertsinoa, PlayStation kontsolatan jaspaldi estren esan, lehenengo PlayStation 4ko bertsino kiban, gero Director's Cut heldu zen PlayStation postera, eta untxe hori zebera da ordenagailutara helduko dana, ezta? 13. mendebukarako Japonira joango gara, justo Tsushimako irla horretara, dala Hego Koreagaz muga itzen da benirlia. Bueno, bertan, Mongoliar inbazioari aurringo duzagu, ezta? Horri bizan Kublai Khan, Gengis Khanen hilo batako bat, Japon inbaditu gurien, eta hori konteko dugu itxego gara bera bideojokuek, ezta? Samuraisek, ninjak, mundu irekize, Ubisoften mundu irekizen antzeko formatu jarraitxiko dugu, Sucker Punchen eta PlayStationen bideojoku honek. Eta, bueno, bizitza, gogo asko honetan ibiltzeko, batez be ikusteko, ja PC-ko grafikoak zelakoa dizen, ze berez oso joku politxe zen, eta hon ja, danetareko hobekuntzak egarko duz ordenagailuetarako. Osak eia, ganera eduki desberdinek egongo dire bai, hori, zuzendari zen bertsino berezionek multijokalari ze, espantzino txiki bat dakar bai, apurbete danetariko edukizek, joku honeri, joku hau boro biltzekoa. A ber, Kurosawa mode. Bai, hori pentsatzen ari zen. Esaten dut zera, Far Cry bat desela, baina Japonian girotuta, gutxorera. Bai, hori Assassin's Creed, hobeto... Assassin's Creed gehiago, Far Cry. Bai. Isilpi badeko, baina uste ez da bela ondo funtzionetan, nik oin ez da jolastu, goga dikotxetez, baina bueno. Eta batez be hori ikusten duzuna, saltoak, eskalatzie, borrokak, Assassin's Creed kitsi gora bera, Japonian girotute. Untxelduko jakule be bai, Assassin's Creed Japonian. Baina, bueno. Ni bilin ditzan eta jolasa ondo dago, Lander esan duzun bezala jolas grafikoki eta oso polita da eta oso ondo dago. Ez nituen konbentzitu, baina hori ja nire gauza da, azken finean samuraien eta gauza guzti hauek ez naiz oso zalea, beraz. Baina, naiz eta ez gustatu mundu hori, jolasona zala ikusiten zen. Así que, gustatzen bat zaizue samuraian eta mundu hau, seguru gustatuko zaizuela. Hori zera, esan moduen, PC-ko Ghost of Tsushimaan bertsinoa, maiatzak 16 estreneko da, eta maiatzak 21 egun batzuk berandu hau, jasoko dugu, Xboxen, azken urteetako jokurik handizenetarikoa izango dana segurunik, edo bentsat urte piloa dara ez iragartzen eta bomboa moten ez, Senua Saga Hellblade 2 estreneko da azkenik, esan moduen maiatzak 21 PC eta Xbox Series kontroletarako. Eta, Hellbladeen jarraipena izango da, oin 4 urte baino gehiago iragarri bien, Ninja Theory estudiokoak, eta azken finien lehenengo jokuko premisa bardine jarraitxiko dugu ez. Borrokak nagusi izango dizela moten dugu, eta egize da, horren alderditzik beguz asko ikusko duguz. Baina berezitasun kandizino da, protagonistien egoeri ez, eskizofrenizedeko, eta horregaz hainbat ilusio edo ez, bizitzen duz berak. Eta horregaz jolasten dugu joku asko, ez? Entzumena, zer zintzuten daben protagonistiek, zer ikusten daben, mundu ero bat sortzeko, baina aldi berien oso interesgarri ze. Eta lehenengoak lortu bazen balorazio honan ostien, bigarren honegaz salto bat emoten dabela ikusten da, ez? Grafikoki oso potenti izango da. Horre, ondira hainbat eta hainbat aurkezpen, batez be arpeizen keinuena eta bar, zelan harrapetan da bezan, ez? Irudi horre danak. Eta oso interesgarri da izango dela moten dugu bintxet. Orduen gogo asko aprobetako. Beti grafikoki beti oso aurreratu den joku bat izan da, ez? Ja, eta lehenengoan gainera etzan taldea handia. Hori esaten enean. Zan talde txikitxo bat egindako joku bat oso aurreratu gainera die joku nahiko laburrak, ez? Eta bentsat lehenengoa zeukan, abantaian ere uste esan, etzala asko zentratzen borrokan, ez? Baizik, eta jokua zala azkenean historia kontatzen, eta nahiko simplifikatua, eta nire ustez hori eskertzekoa da. Ez dakit oin komentatu dozu, borroka nahiko dagola, eta ez dakit luzatzen saiatu dien, edo zela izango da, baina... Ez alan da behar dabe, hau ez dela oso luzi izango bez, bai lehenengoa baino luzetxu bai, baina horregaz, argita garbi egon dire esaten, ez? Ez dela God of War bat, ez dela ordu piloa eta dana borrokak, baizik eta lehenengo joku horren premisi jarraitzuko da bela. Eta nik uste ondo iteutela zen, jolasoneatik gehiago importantea irutzen zait kontatzen duen historia, jolas guztietan da garrantzitsua da, baina historio on bat kontatzen garrantzitsua irutzen zait,
dauzkan borrokako mekanika edo borroka kantitatea. Hori presizoan islatzen da, ja oitxute gabizen irurogei erurutamar presizo, euroko presizoan barik, 50 euro balizoko duz, Hellblade bi honek. Egize da, ez tala horren merkie, baina, laburri izango da, baina bestalde batetik ikusten da lan handize dauela atzien. Orduen, eskertzeko da, bentsetez, justo lehen aipatu dugule presizoan borroka horren kontue, bentsete batzuk zaintzen dabela ikustie. Ulertzen dut, Lander, Game Passean aterako dala, ez? Microsoft bat mauka atzetik. Suposatxo baietz, egiz izan pekitxoen bihor salto baten, baina imaginito baietz, Egiz izan. Ze azken finean, puntazoa da Game Passean mauka zuelako jolasak tartean zartzea. Bai helduko dala uste dute, korrespana bien. Eta gogoratzen ez lehenengoak berezitasuna zaukala zen, errealitate virtualean hil zintekeela jolas honetan. Etzen hon ikusten, gizkiz nago, pertsonaian ikuspuntutik etzen ikusten, bezik eta hirugarren pertsonatik ikusten zenu, baina errealitate virtualean ibili zintezken. Ez dakitena berri honetan bigarren ediziorako mantendu duten hori, baina nahiko kurioso zan, ze azken finean esan dugu bezala, grafikoki ondo zeon indako ingurua zan, eta iuna eta argiekin jokatzen zuna, eta errealitate virtualean nahiko inmertzioa nahiko ondo zeon. Gainera, esan duguna ez, baita ere audioak inazko jokatzen dute, berak zenuak entzuten dituna hotzakin, lehenengo jokuen gomendatzen bien, oingoan besupositzo barrin izango dela, baina kasko lasti, ez? Hori da. Orduan, errealitate virtualak puntu bat ematen dio inmertzioaren aldetik. Ez dut uste bengoan VR gaz ezerrengo da benik. Batez be, Xboxek hartun dabelako, eta Xboxek ez tekolako, ez? VR-en jolasteko gaiurik. Orduen ez tekie interes hori. Eurokoan karo, PlayStationerako eta urtezan, da hor bai biziren, ez? Lehenengo jokuegaz, askatasun gehiago eukibila esan leike zentsu baten. Eta amaitzen goaz maiatzeko estrenaldizekaz, maiatzeko 23 Nintendon klasiko bat estreneko da barriro, Paper Mario The Thousand Year Door, La Puerta Milenaria, gaztelaniaz. Dala, 2008 urtien GameCube kontsolan estrenizan, Paper Mario mitikoena eta maitatuena. Betiko moduen, txandakako borrokak, umore pilloa, grafiko oso koloretsuek, remaster honetan, apurroto betu dabe atal grafikoa, ikusilik ez. Kalidade handiz haue, pantalla zabalantzako euskarriz eta kodazla bideojokuek, soinu bandie be barriztuin dabe, alan dabe soinu banda klasikoa jolastiko aukeri egongo dala aipatu dabe garatzaileek, eta bebai, bestelako aldaketatxok egongo dire, batez be jokuan maileran hor egote ziren pasarterik astunenak hobetzeko helburuagaz. Orduen, espazen non jolastu bere gara izen, txandakako JRPG oso ona da, oso divertigarriz eta benetan merezi da bena. Orduen, aukera proposa Switchen jolasteko, izan dugu moduen Paper Mario The Thousand Year Door maiatzako 23 honetan. Eta kurioso grafikokin nola ematen duen dana papelakin egindako zeadean, eta ero baitaren nahazten du bidimentzioko spraitak irudimentzioko mundu baten, eta polita den. Oso zondo, bide gaizen pila guztiaten. Baina hori, ez da kajak kubuak, ez, dane kaja batzuk gurrezkuak, eta hori, emoten dago, azkenean zuk egiten dozunean kubo bat papelakin ebagituta eta ebagitza eta gero pegauta, kolakin, ez, nola geratzen dien bastarrak eta gaizki lotuta, eta pixkat, baitana oso zainduta ikusten da, ez? Benetan. Bai. Oso bolitza. Ganera, azkenengo Paper Mario danak apurruet eskatxoek izan dire, gentiek barriro gure ban mekanika klasikoatara bueltetik eta bar. Eta, ez dugu ikusko joku barri baten, baina bentset bai ikusten da antzineko klasiko honetara bueltetako asmoa dekila. Indi bateaz jarretxiko dugu, ze maiatzako 29 zen, hainbat biderrez aipatu dugun Nine Souls esterneko da PC-erako, dala Red Candle Games Taiwan darrak hainbat urte prestetan da bilen Metroidvania, aksinezko Metroidvania bat, Sekiron mekanikak eta bar. Ikusten duzuen moduen bidizoan, balako bidimentsioko Metroidvania bat izango da, borrokak nagusi duko duz, kasu honetan, batez be parrizekaz, kontraerasoak eta bar, garrantzia handiz hartuko dabe. Nik aspaldi demoa jolastu neban, uste eta epatute dekotela irratxaian inoz, da asko guztiazten, ganera oso historiko gorra kontetan deu, nahiko violentoak izan, orduen
grafikoki naiz eta moten da ben, ezta, animalizek eta bar oso koloretsu izango dela beste kutsu iluna badeko atzien, orduan kontu sarregaz. Baina asko guztiazten, eta, bueno, enaz bakarra izen, Ibai Oianguren bideojokusaliek demoa euskeratu eman. Orduan basuk ikusteko, ez, zelako eragine dekon, oineko probetako aukeri diko zula guztio ganera, demo hau euskeraz, orduen animetan basarien, Steameko webgunean topiko duzue. Bai, askotan egarra izan dugu eta itxura hona duka desde logo. Eta bukatzeko bai epatu du nahi tolan narin, ze justo eurreko IGN Cross ID Xbox Digital Showcase aurkezpenien zagutzera monbien, Humanity saritu ebe, PlayStation kontsolatatik eta PC-tik igaro hostien Xboxen estreniko da, maiatzako 30 honetan. Da alako Lemmings estiloko puzzle joku bet, olako zibainu txakur bat kontroleko dugu gizaki talde erraldoi bat gidatzeko helburu egaz, batez biliko gara esaten nundi joan, nundik ezer hori eta bar, maila bukaerako olako gargi batera aldu arte. Eta sekulako kritika jaso bazen bere gara izen, urte bete, 80 bat maila ofizial gehitzen duz, baina hortaz aparte editorio bedakar eta partekatzeko aukeriek, puzzlik sortu da horri biltzeko. Eta jende piloa gatibatu dugu, osake, bueno, posteko da Xboxen ikusti bai. Bai, eta pozgarria da baitare ez izate esklusiboa plataforma batekoa. Bueno, PC-en bat zegoen, baina Xbox kontsola daukatenak ere gozatu alizatea. Hortxe kasu honetan, honek UR bertxinareko, PlayStationeko da PC-erako, baina Xboxen ez dugu ikuskori. Eta nik uste honegaz ja, bentset, bukatu txat dugu lemon, ez? Maiatzeko estreinaldi zen zerrenda hau, eta nahi baduzuen ja urrengo albizetara goaz, hemen gauza interesgarri nahiko txu dauz. Bai, bueno, landerak ez dakik jartzen dizkiten notizia guztiadian bat garatzaileatik eta rajatzeko, ze aurreko, ez da aurreko irratzailean zan egon dela bi Nintendoatik jardun nintzen albistean. Kasualidadea, Bai, gustatu diten zait. Eta azte honetan, bueno, PlayStationei tokatzen zaio nire zigorra jasotzea. Ze, bueno, asteukara nahiko interesgarri ze kaotikoa izan da, Helldiveseko jokalarintzat. Ze azken finean jokalari horiek misio berria jaso dute, baina misio hau ez da joko barruko zerbait izan, baizik eta bueno, Sonicko ardura honek hartu duten erabakia izan da, PC-ko bertsioan jolasten ari dian jendeak, PS Networkseko kontu batera lotu behar zutela bere jokua. Eta ez zen une egiten, bueno, jokoan ezin zinala erabili. Bueno, imaginatzen zuten bezala, polemika atera da, ze, bueno, ja de por si ez zaio normalen jendea gustatzen kontuak, Steamen erosita alden baukazu, beste numaiten, bueno, ez dakit Steamen dago, baina beste zeabaten, beste logeatu behar izatea, eta beste registro bat egitea. Baina, bueno, hemen polemika pixat aurrera junda. Ze azken finean, PlayStation, esan duten bezala, PlayStation Networkeko kontua ireki hartzenun, baino arazoa gertatzen da munduko 167 herrialdeetan ezin dela PlayStationeko konturik ireki. Hortaz, herrialde hortako jendeak jolasean ezin zuen zuzenean erabili. Baita ere, erosita alden mazaukaten ere ezin zuten erabili. Hortaz, bueno, jendean haserre izugarria izan da, Steamen balorazioak edo iritziak, kritikak, bueno, leno oso ondo zegon, ze jolasak exitu handia izaten izalako, de repente erabaki hau hartu dutenetik justu aurkako polora pasatu da, ze, bueno, 200,000 iruzkin baino gehiago iritzi txarrekoa jarri zizkioten, eta bueno, jendea oso azar zeon, gainera Steamek, bueno, 167 herrialde horietatik saltzeko aukerak kenduzun, ze azken finean PlayStationeko kontu ezin badute herrialde horietan egin, ez zaukan zentzurik saltzea jolasa, azken finean ezin baiko zuten ibili. Operazioan abilen PlayStationek berak kendu. PlayStationek berak kendu zuen. Zentzu bariko, bueno, horrela. Eta hori bai, Steamek onartu zuna zen, bueno, eta pentsatzen eta hori PlayStationekin negoziatuko zula reembolsoak ematera. Jendeak eskatu intzion,
azken finean zentzua daukazu jolas bateraz erosten badezu, eta gero aldatzen badizute ezin ibili ahal izatera, errembolso eskatzen da. Gauza da, arraroa da, eta nik hau ez nekien lehenagotik, Landerrek esan baina lehenagotik, hasieratik pentsatu zegoela PlayStationeko kontu batenkin lotu beharra izatea. Zer gertatu zen, jolasa atera denez, alako probaldi edo early access edo moduko batean, ez zuten guztiz implementatu derrigortasun hori, ahal zenun lotu PlayStation Networkeko kontu batekin, baina ez zen guztiz derrigorra. Baina, hortza sortzen zian arazoiek konpondu dituztenean, orain derrigorra dute eta jendea oso kontra aurketua. Baina, berez, joku early accessen estrene barik, osorik urtezan, probaldize berazan PlayStation Network eta PC-ko kontuek lotxiena. Bale. Claro, nahi da bena da etorkizun baten hori PlayStation joku danatan implementatu. Eta Helldivers egaz hasi ziren, baina zekera baten arazo batzuk egote zirela eta bar, orduen hautaskoa zan. Zan derrigorrezkoa. Baina asmoa bentset azikera baten derrigorrezkoa izet izala, gero Arrowhead Studioseko zuzendarizek atzera bota bala, esan txela, apurretitxaron ningo dugutana ondo arte da horontxe derrigorrezkoa izeti eta bar. Baina nahiko erabaki bitxisegiz izan. Baina, jende zorionez PlayStationek eta garatzaileak Arrowhead Studiosek jendeari entzun dio. Johan Pailstedt barkamen askatzen atera zen. Johan Pailstedt da Arrowhead Studioseko zuzendaria. Eta beraien hitzetan esan zuten, zuen feedbacka jaso dugu Helldivers 2-aren kontuan lotzeko eguneraketan inguruan, eta gaurko justu maiatzak 6-rako zegoen derrigortze hau sartzearen aktualizazioa, eta esan dute, atzera botako dutela eta ez dela derrigorra izango. Eta nik izan berra haukat, ez? Bi galdera ateratzen zaizkit honen inguruan, bat da PlayStationek hau Sonyren aldetik zetorren agindu bat baldin bazen, eta Landerrek justu aurreko albiztean hitz egin du, ez? Ghost of Tsushima justu orantxe ateratzen dela maiatzak 16-an, hortaz duda daukat Ghost of Tsushimari gauza berdina jarriko diote? PSN-eko networkiko hori ja aipatu da, harin jodirez sakerpantzekoak. Eta antzadanez, kampaina normalin jolasteko ez da biharrezkoa izango, baina gero online jolastu alizeteko, bai. Orduen, klaro, zer pasetan da, goza barrinez, herrialde batzutan kampaina jolasteko aukeri egongo da, baina onlineen ez badauen PlayStationeko konturik sortzeko aukerie. Gero igual salto baten implementatzen dauela, aukera hori, azkenien, arazo izango da ez da la saltzen PlayStationa bera herrialde horretan, da listo. Eta kontu alko da behin zozer hortik, suposatzen. Baina, ez dakit hori izango dan. Pero herrialdea bera daukala blokeoren bat edo ez dakit. Baina, kontua da komunitatea, ez? Asarretu dala, azkenean norbaitek komentatzen da bena, ez? Txatean. Zaten da, karo, zuke enbiadozu PSN-ean implementatu aurrerago, baina saldu dozu hori implementatzen ez da ben herrialdeetan, eta gainera salduko zinean presio berdinean, eta ez esan barik. Azkenean hori da problemia. Eta ikusten da, Steameko grafikak ikusten baldin badituzue reviewenak garbi ikusten da, maiatzaren batetik aurrera, praktikamente, martxotik ona, dana ziren review positiboak, oso positiboak, danak, eta sartu da maiatzan 220.000 negatibo sartu die, golpera. Zerutik infernura pasatu da zuzen. Bai, eta onjokan gehiago dio positiboak negatiboa baino estimen, baina latabe kriston egurren jaso da. Handa bestimedikon gauza hon bat da, aldo zuzela ikusi balorazio orokorrak, baina aparte deko zuzela azken aldikoak. Orduen, justo kasu horretan ikusten duzu dana negatibo dagoela, ezta? Hor balizio konturatzeko, hemen zuzer pastetan da, zer da, eta hori ja... Bai, eta irakurtzen badozu pixkat, bat dana da PSN, bat nazten atzetik. Eta hori lehenengo galdera, jolazana, eta biharrengo galdera etortzen zaiana, eta hau da, nire asteroko kolpea garatzaile batei. Ez dut ulertzen Sonic
zergaitik, bueno, ulertu zaketi 177 herrialde horietan kontsola ez saltzea erabakitzea. Ez dut ulertzen kontu bat sortzea dana erregistro bat egitea eta ez dana ezer kostatzen. Ze gainera kontu hori debaldekoa da, gizkiz bana, hortaz. Zeatik 177 herrialde horietan ez du jartzen, ze azken finean jokalari kopuru desenti zalezke. Eta bai, egia da, 177 herrialde horietatik, herrialde batzuk ziala, igual PlayStationa edo bideojoku eta askoz dala ebiliko, adibidez Afganistan edo horrelakotan, hirugarren munduko herrialdeak, non agian baina kopuru Steamen- txikia, bai, baina Latvia edo Letonia eta hauetako bat zegoen Europako bat herrialde zauden, eta horietan, lehenengo munduko herrialdea dira, hortaz, ez dut oso ondo ulertzen politika hori hartze izatea, alde batetik erabiltzaileei kalte egiten diolako, baina aspektu guztiz beraien komertzial jende horren buruan jarrita ez dut ulertzen bestela, ez? Ekonomikoki ere geizki aterako zaie. Arazoa da, oinartien PlayStationak ez zela salduko herrialde horretan, eta ez da bela horre ikusi, inok besta bela pentsa, ostras, herrialde honetan aktiben behar dugu PlayStation Networken kontu esortzeko aukeria. Inori jako laburutik pase hori. Astuen jakia, Laketzkeria bat izan dela gehiago. Bai. Eta seguru nau, laster konponduko da bela hori, ze bestela esango da, ostras, herrialde honetan danetan PC-ko bertsio saldu bari geratuko gara, honegaitzik? Ez, nengo dabe. Konpondu egin batea topoko da, seguru. Banki sartu dabe. Esan dutena, ez? Azken finean, ulertu daiteke puntu da ateraino. Adibidez, esan dutena, 3. munduko herrialde batzutan ez izatea edo, pasatzea, baina, esan dutena, Letonian, ezin da konturik egin, hortaz. Eta Letonian lehen munduko herrialde bada, Europan bertan dagona, hortaz. Ez dakit, Sonyren rareza horietakoa da, burua juntzaile, baina gutxienez ondo jakin izan dute, rektifikatzen, barkamen askatu dute publikoki, askok ez dutena egiten, eta Helldiversen zaleak ibili izango dira PSN Networkeko kontu batera lotu gabe. Eta motz-motzean sartuko ze honekin oso antzekotasun handia daukan albistea bada, naiz eta gidoian ez dago, baina ezautuko zutea gian batzutan aipatu izan dutenez Escape from Tarkov, han ere polemika bat egonda, jolas horrek motz izango, jolas horrek hainbat edizio zauzkan, erosteko, edizio totxoena 100 eurokoa zan, eta jolasak esaten zuen, etorkizuneko DLC guztiak sartuta dengo ziala edizio hori erosten zuen deneako. Orain DLC moduko bat atera dute, eduki gehigarri bat, eta esan dute edizio hortako entzat ez dela izango, bezik eta oraindik beste 50 euro gehiago pagatu beharko dezula, edizio oraindik totxoago bat erosteko. Lokura bat, eta gainera jolas modu horrek aterako ditun zenbait gauza bastante pay to win zian. Hau da, hori ordaintzeatik zenbat abantaila bastante handiak lortzen zinuzen jolaserako. Zoritxarrez atzera bota dute pixkatzeak, garatzaileak, baino ez guztiz, ez da Helldiversen bezala izan, barkamen askatu atzera bota eta listo. Ez, amendik oraindik movida lepo dago, jende alde egiten nahi da, alako kanpaina bat sortu da jendeak esan ez desinstalatzeko eta jolosa pikutara bidaltzeko. Gaina justu atera dira beste pare bat jolas, atera da bat early accessian eta beste bat proa beta moduan ateratzea dijoa genero berdinekoa dianak. Eta garatzaileak ere gainera bromak egiten zituzte Tarkofeatik, eta Tarkofekoa gainera ume txiki bat bezala Twitterretik erantzuten hasi zaio. Baina ikusteko ez, bi txampon berdinean bi aldeak, ez? Alde batetik Sonic. Eta hainbeste jendek erosiko zeban olako pakete bat? Bai, jende asko zauken. Bai. Azken finean, nitxoko jolaza da, baina nitxo hortako jendea diru asko prest dago gastatzera jolas horrelako bateatik. Eta ematen du jolasak, ez baute Helldiversekin egin duten bezala guztiz atzera botatzen, jolasa pikutara jun daitekela. Hortaz, beti izan dianeko garatzaile polemikoak, hortaz ikusi beharko da. Arrezen boteri alortzen da metxetorri guelti motia, eta kasu etxia. Zaila izango da, ez hau ikutu garatzailea. Helldiversen azbetxe posten, horrazkenien
Karo, Sony bilda da nahitzen, eta aldi berien Arrowheadekoari famatxarra, ospetxarra moten egon dira. Ja. Zeurek ezpien hori holan izaterik nahi. Arrowhead, Ez tokala zer ikusirik azkenean, berak. bai, ganera ez dire first, hor dauz, erdizke dauz Sonygaz batera, eta klaro, kakadan aure janda azkenien, ez dagoen besterik. Eta peniez, justo da joku, estudio txiki bet, joku nahiko txikizi sortu da bena, baina kreston arrakasti lortu da bena azken hilietan. Lehenengoak badekoz bere saliek, baina bigarrenagaz lortu da bena ikaragarri zen da. Gente pila batzen da biz, olako... jokuen premisi bera, edo zelan kudeatzen da bezan misioak eta pila guztera dazte, solako komunidade erraldoi bategaz asteroko edo enbat egunetako misioak banatzen da bez, eta ez dakize planeta konkistetie, edo ez dakizen bat intsektu edo ez dakize hiltzie, eta lortu dabe olako historizio bat lortzie dinamikoa, planeta konkistetina eta bar, gente oso sartute dauen, rola betetan da bilen jente askogaz, eta klaro, albiste honegaz, endaben baldintza honegaz, dana apurtu dabe. Eta oin ikusi biherrien horren inguruko fantasi hori, horren beste gozatzen dana, dana izen da asteguru osoan, kesak eta bar, eta jode hori dana kudeatzi eta barrio berreskuratzi oinartin lortu daben konfiantza hori, igual errez izango da, edo igual ez, eta pena bada, halako arrakasti lortu daben instituzio bat entzat. Gainera tonuakin asko asertu abin dabe, Jendian gan eta jende asko que zeban espero jolastuko zebani kontara, ez dala joku honen kontua eta, ez dala eren jokua eta benetan funtzionatu inda bena, kiston pelotatu izan da, eta irten da presio asekibliago baten, eta funtsiona bindago, eta netzat da urteko jokuetariko bat. Pentsatzen dute urte bukaran honi buruz hitz egingo dugula oraindik. Seguru bait, zeganera azkenien egunerak eta pila bizadaten asko doakoak, eta hori bezkertu itzen dela, horregaz lortu da ben izen hori bai, apurrek alduin da bela, hori txarrez. Hori da, ez dakit zuek ukiduzun aukerari probatzeko, baina... Ez, da, probena jota. Nik ere bai. Zikusitu bideo pare batzuk eta itxura ona auka bat lagunekin kooperatiboan ibiltzeko. Hori da. Egize da emoten da bela ordu asko sartzeko joku dela, eta igual, gaur egun izteko dela hortarako denpori, baina aldi berien bai guztegaten probeti, Bere parte kasuala eukiko da, baina, ikusten dalako, zailtasune, areagotzen doa lagaruta gehiago jolastu, gero eta maila zai hauetarako sarbidi lortzen dozule jolastu, eta orduen, suposatzeot, gitxio asko jolastute beti uko dozule disfrutetako aukera hori, ezta? Espero dut. Eta, Damian, espazioko jolas batetik, espazioko beste batera, baina genero oso ezberdina. Hori da, Starfield famatua, espazio odisea bat, esaten 2001 bezala, Starfield espazio odisearen eduki berrisei buruz, zibilidad Todd Howard, eta Kinda Funny Games eduki sortzailerekin egindako elkarrizketa batean aipatu da benez, Starfield Shattered Space izeneko eduki gehigarria udazken hontan kaleratuko da. Naiz eta ez dakigun askoik espantxoan inguruan ordainpekoa izango dela. Betiko. Eta, barun etxia izango da protagonistaetako bat. Nik egia esan ez jolaste Starfield, ustot aritzi bilizala zu, gutatik. Bilin itzan joan eskatu. Ez dakit. Barun etxea, eta gero, bai dare, gauzatxo batzuk, faio batzuk ero, identifikatu ziena bere garaian, hortariko batzuk konbontzera be joango diez. Eduki gehiago be aipatu ditu detesdakuek, eta maiatzaren 15 doako eguneraketa handi bat egongo da. Xbox Series X-etan 66 irudiko FPS-eko tasare igoko dabe, Series S kanpuan geratuko zen kasu hontan, eta baita hori egiteko, implementatzeko doikuntza grafiko desberdinak aukeratzeko beta emango dozku, azkenean kalitate edo rendimentu aukeren artean hautatu, eta horrekin igo edo jeitsi FPS-ak. Horrekoan albistea eta gertu zitzaidan esaten zuna Starfieldeko jokalariak espero zuten ezaugarriak itzea maiatzeko aktualizazio honetan. Eta, ni ja bentsatu nu, por fin, jarri dute transizioak eta
espazientziakin libre ibiltzea, eta, bueno, pentsatu nuen, gaina jolasea itzuli gona, ez azken finan jolasa ustea arrazoia hori izan zen, rolloak guztiz mozten izulako demora ustean bideo zea bat, eta mosketa bat, zea, ja naskatu iten zea. Eta pentsatu hori izango da, eta sartu nintzen albiztera eta ikusi nun kontsoletako entzat 60 FPS-tara dala. Eta harrituta nahi nintzen, 60 FPS-etan egotea, baina gero akordan nintzen, bueno, bete ez da, así que txarrena espero eta asmatuko duzu. Gero bai pingo dituen, nik uste zuke jau sinala honekin, mapan kontua, xetasuna igoko dabe, eta hiri barruetako mapak implementatuko dituen bidaia askarrakin bai. Hori uste dut igual bai izango dela hobekuntza bat gehiago, ez? FPS-ena baino, nire ustez. Horren inguruen kez asko egon dire bentset. Ezkeri izetan olako ez goti emaparik, jo. Horrible. Ezkenean, erabilgarritasuna da oso importante olako jokutan, ez? Transizioak bizkor egitea, adibidez, olako gauzak kiston aldaketa suposatzen dabe. Bizitza kalitateari lotutako hobekuntzak, ez? Partida berria, kudeatzeko bideak hobetu, personalizatzeko doikuntzak, ez? Bueno, nik esaten dut, Fallout lauan ibili naiz azken aldian, eta, jode, instalatu nebanean, egunerak eta aurretik be, transizioak, oza, leku batetik bestera mugitzea, izan eternua esan. Oza, ez da hartze zeban minutu bat edo gehiago. Eta instalatu behar izan eban mod bat, Nexus modekua, eta bajatze zeban praktikamente honek, transizioak, 2-3 segundutara. Ostras. Joku aldatzen dau goiti bera. Bai. Ja. Ni bilinaz apurtxu edan, eban nabari horren luzik zirenik, Igual ez da gidan faioren bat, edo zera zertzen da, zure FPS-en muga ipingita baldin badaukazu, edo lako zehose, baina uste dala tasarekin zer ikusi daukan zerbait. Orduan itzen dutzuna transizio guztietan desblokeatu tasa, eta itzen dutu, kargatzen dutu, ato hostia, eta gero ja berriro jartzen dutu. Baina esate dut, ni hasi nintzen jolazten, da zinean ezin do jolaztu. Ikatik ertu neban, eta esan mod bat, eta esate duzu, benetan, jokua irten, eta 10 urtetara ibili bezala mod bat instalatzen, 3. batena, gainera kristonetako 15 gigako egunerak eta bat sartu dozunean. La pixka lotza garrisa, lako gauzak, joder. Ez que ez dut ulertzen, betez da zeatik ez duen hartzen mod hori, egileari pagatu, nizera ite, 20.000 euro, betez dantzat hori kalderia eta implementatu jolasean eta mundu uste disfrutatu. Eta are gehiago, aritz, osea, kasu honetan, benetan egiten da bera gaitzin modak, esan zeike, ez dut kopiatu, bakarrik konpondu nire buja, eta ja. Baita. Osea, ez dauke pagatu jarri bez. Esaten dut, hobeto izango zala pagatu gazen, baina kasu honetan, esan zeinke, nire jokua optimizatu dut. Eta, jode, eske esperientzia ni bila bilin izan da jende askori gertatzen jakon gauza gazan. Beira, gogoratzeit GTA Onlinean kasua tipo arek zeintzuna. Azteukera baten mod bat aterazuna, partxe bat, onlineko pantalla karga eternoa zianak zuzentzeko. Pila bajatzen zeban. Eta horri bai ordaindu zoten, ez? Bueno, ordaindu, pentsatzet baina ofizialki sartu zuen Rockstar. Hori da. Hombre, baina, lana egiten dutzu, baina aldaketa dago, holako denborak murrizteak esperientziara asko afektatzen du. Eta bera, badakit aidiala baitare garatzen, Damian batipat zuzea eta Skyrimen zalea. Skyrimeako aidiala mod bat garatzen, non pantalla karga guztiak kentzen dituna. Hau da zuzenean, hiri batera, juten zeanean, atea ireki eta barrura sartzen zeala. Hori ez da hoien jeia, edo beste... Eginda dago, garapen prozesuan dago, ibilitzen zaitezke, baino batzutan arazoak emate ditu edo crashoa dauzkate. Berez zein da logika, izaten da, esaten nahi dut, doia kargatzen memorian gerturatzen zoian einean, edo... Ez dakit nola iten duten, egia esan. Vale. Bueno, esaten da bena norbaitek, txatian, norbaitek esaten dagoenean da norbait erabiltzaileak. Esaten da bena, bai, kontratatzeko pertsona hori, eta igual behar da bela. Ez bakarrik hori konpontzeko, baizik eta beste gauza asko. Bai, ez dakit, betez da, eta jode, baina benetan gauza bada, hola etaratzea jokuak, eta bueno, baina jokero ez konpontzea, eta ez onartzea konponketak, eta 10 urte pasatu die, Xabiz, bizirik mantentzen joku hori eguneraketak egiten eta saltzen, hartu, ez dakit,
lan minimo bat, eta konpondu hori, eta etara ganoraz. Hori, horremeste, zentsu bako edukizek edo preste biherrien, egin benetako gauzak. Ez hartun, ez dakitzen bat, erropa, arma, dana barriñe dizenak, ez. Hartun zure denpori eta landu zure jokue ondo txukun egoteko. Hori da. Baina, bueno, bete ez da, baki, zerrein duen bizi guztian eta zer jarraituko duen egiten. Komunitatea zesan dau, honi buruz. Starfielden... Eskertzeko... Bi espantxioen kontua baitik, ez? Bai, azkenin eskertzeko gauza dire, eta, bueno, ordainpeko espantxin horregaz be, ganorazko eduki barrizek sartzen da bezan, ez bakarrik hori armak, ontzizek eta ez dakiz zer. Baina bai, ez da bai epatu behar da, Starfielden arrerie nahiko eskartxu izan dela. Untzen abil ikusten aben Steameko jokalari zen, kopuriek eta bar. Eta, bueno, topi izin da 350.000 aldibereko jokalari, baina gaur egun 10.000 altzen da justuen. Orduen. Horako jolaz bat entzat zenbaki oso pobrea dira. Hori ze da. Horren beste urtez itxauten egon garen joku potente bat, eta betezak ez da ulertu, ez? Jenti erakartzie eta bertan jokuen eukitzie. Beti izangot. Motore grafiko daukaten zahar horretara, partxea jartzi zikote gainean, baina horra aferratzen dira, eta ni ustez jolaza ondo esateatzen klabea hori izan dela. Motor grafiko berri bat edo ze bat atera hartu bat zuten, zeurazmente trantzizioena eta konpondualko izango zuten, eta errendemendoa mejora, baina enperratuta zeitza dute behaien motor grafikoakin, eta bueno, aia ellos. Eta bildurra mateit, egunero bildur gehiago mateit, urrengo Elder Scrollsekin ze gertatuko da. Nize ditxe baien asfidatzen bapes betez da gaitxik. Hori. Ez bakarrik arazo barik urteti edo ez, Osa, joku bera ondo gongo badan edo, ja, ez dakitz. Eta, bueno, laburrak egiteitu azkar, ze ja... Hori zera. Azkenengo 5 minutuak amaitzeko labur pare bat ekarri dotaz, batez be, borroka bideojoku hori lotute, ze pasadan hastien Evo txapelketa, borroka jokuen txapelketa handi zen Japoniako borrokak ikusi gendu zen. Eta hori bakarrik ez, txapelketan honetan joku pilo baten dueloko goten dire, txapelketak. Baina horrez gain, generoko bideojokuen iragarpenak ikusteko leku txukuna izaten da. Eta egiz izan, gaur egungo joku nagusi danan barritxasunek ezagutu gendu zen. Azteko da behin, Street Fighter 6-ra Akuma helduko dela bagenek izen, baina azken izan da behin maiatzako 22 helduko dela, bere lehenengo jokagarritasun trailerra ikusi dugu, ohiko movimenduekaz eta bar, bere betiko Son Goku satxu da beste danak ikusteko aukeri duko dugu. Eta baitze bai, skin edo azal klasikoa, ezta? Orduen, Akuman saliek posik egongo dire, Street Fighter 6 arrakastatxunen ostien azkenik helduko da, bere borrokalari mitikonetako bat. Tekken 8 berritxasune ikusi dugu, kasu honetan ez da horren mitikoa jasoko dugun borrokalarize, baina bai nahiko maitatu azkenengo jokutik. Ze Lidia deitzen da borrokalarize itxuliko da, alako karateka moduko bat da, Tekken 7 ezagutu gendune. Baina ez da hori bakarrik iragarri dauen barritxasune, ze lehenengo denboraldizek hasiko dire, ez dut oso ondo ulertzen zelan hasiko dizune honegaz, baina hainbat eta hainbat berritxasun agentu da bez, horreka zuzenketak, borrokaleku barrize egongo da, kanpaina natal barrize, Edigordo gaz eta bar, argazki modalitatie, orduen Tekken hau ondino babesten jarraitzeko asmoa dekie bandainan kokoak. Eta, uda honetan ikusko dugu barritxasun gehizenak, baina antzadan ez, lehenengo denboralde honegaz, urtien zierbe gauza barrizek argitaratzen jarraitzeko asmoa hauko dabe. Borroka jokukaz jarraitzuz, Guilty Gearren barritxasune ikus gendu zen, ze Slayer vampiroa, dala sagako beste borrokalari ezagunetako bat, maiatzako 30 helduko da, eta honegaz batera, Guilty Gearren 3. denboraldizeri bukari emongo dotxia, eta hori bakarrik laugarrena datorrela be iragarri dabe, egiz edo igual ez dela borroka jokuen artien arrakastatxuna, baina bere jarraitzaile super sutxu edekoz, Guilty Gearrek, eta Strife hau azkenengo jokue oso ona dela aipatu behar da, eta hainbat eduki barri egon gara jasotzen egunotan. Eurrera etzen dugu beste borroka joku bategaz, ze Garou Mark of the Wolves mitikoan ezagutu gendun Marco de Rodriguez, Fatal Fury urrengo atalera alduko da, ezta? Fatal Fury barri honetan jasoko dugu, 2025 estaniko dan bideojokue da, baina, borroka jokuen saliek asko eskertuko da ben gehitkuntzi da, eta Eboko jokukaz bukatzeko
Cross Hunter manga anime maitatuen bideojoku barrize ezagutu gendun. Nen Impact ditzen da, PlayStation 5, Switch eta PC-erako estreneko da. Eta, bueno, izango da lako Marvel vs. Capcom estiloko 3 vs. 3 borrokan jokue. Zeran ez, betiko protagonista, Gon Killua, Hisoka, Kurapika eta beste danak borrokan ikusteko aukeri duko dugu. Egize da, nahiko eragutzi da ben jokagarretasun bidizoa, bueno, apuruete satartxu dela, baina ondino garatzaileek horretan dabiz, nahiko gogotxu ikusten daki, Osak, ia ganoraz bukatzen badan hau eta zelan estrenetan da bideo jokue. Denporari galdu barik nahi duzuen beste jokuek asamaitxuko dugu bai. Ze Mortal Kombat amaikerako Homelander ikusi dugu mugimendu lehenengo biderrez. The Voice telesai ezagutzen baduzuen bertako bilaue izango dana. Ze Mortal Kombatek baina eta barriro ikusi dugu beste frankizi batzutako pertsonaizek ekartzen. Terminator, Rambo, Robocop, danetarik egon dire euren artien, eta oingoan superheroien telesail edo komiki barrizetako pertsonaizek ikusi guz batez be. Usta ni gueña ematen da, Bai, ez da. Ikusten duzu The Voice edo ezagun edatxue. Hori da, bai. Ez dut ikusten bane baki. Kuitxadokan eta bai, hanbe gueña ematen da, eta hemen bai, así que tope. Horize da. Eta bukatzeko, borroka jokukaz bukatzeko, Dragoi Bolan urrengo bideojokuen trailer berrize jasagoen duen, Sparking Zero deitzen da, baina budukaiten kaitzi lau izango dana da. Eta hengoan, borrokalari barrizek ezagutxera mondozkuez, batez be, maizu eta ikasle arteko harreman horretan sakonduz. Satantxeki, Son Gohan ikusi duguz, Yamcha eta Motenrosi hortoka maizue, etorkizuneko Son Gohan eta Trunks. Bueno, borrokalari nahiko erakutsi da bez, baina joku honetan hainbat edo bat dozenaka borrokalari egongo dire, orduen ondino asko, ezagutzeko asko falta dizela ikusileke batalia ramaieran, ikusten da zerrenda horretan. Baitzu. Orduen, bueno, negorren nahiko itxura ona. Eta ez dakitze tempora asko badeko, baina azkenengo laburra bai komente gureko neke. Bai. Ze Elden Ringen espantzioa jasoko dugu, dakizu moduen ekaineko gehi honetan, Shadow of the Erdtree. Eta azken hilabetitan zurrumuru asko egon dire, ezala izango DLC bakarra, espantzio bakarra, baina hoin bai, Bandai Namco eta From Softwareko ekabatu da benez, espantzio bakarra euko dugu, Elden Ring honek. Ez da harritxeko zentsu baten, ze joku bera erraldoie da, DLC berabe erraldoi izango dara moten dugu, ja 2 urte baino gehiago gabiz honen zain. Orduen nahikoa izango da jokuaz bukatzeko, eta izan gogo asko, honetan ibiltzeko eta ikusteko ia ze mundu barri irakusten duzkurengoan. Bai. Bueno, DLC-a lehenengoa eta azkenengoa izateak bere abantaioa dauka, esan nahi du zeurazki urrengo jolaz bat garatzen nahi diala. Ez daki zeinen jarraipena izangoan edo IP berri bat izangoan. Bakiuna da Dark Souls ez dela izango, ze esantzun ja ze fini, bat 2 eta 3-akin. Bloodborne 2 izala izke, auskalo. Elden Ring 2 izala izke. Elden Ring 2 izaten baldin bada, beste Souls bada, bai, zentzu batean. A ber, bai, baina esan Dark Souls izenakin ez dala gehiago. Bai. A ber, seguru Soulsak egiten jarraituko dutela genero ontakoa. Azken finean behai oso ondo maten zaie eta mundu guztiak hori nahi du From Softwaretik. Hortaz. Bueno, tanetarek apurbet ez da, ikusi dugu beste joku batzuk bendo fontzien edabela, Armored Core 6 hau, igual ez da izin horren arrakastatxue, baina jente pilloa batu dabe honegaz. Sekiro be, Souls bat dala esan leike, baina benetan apurut alden duetzen da formula horretatik eta oso ondo funtziona deu. Penida hor Activision egaz dekiela lizentzize partekatute, orduen igual bigarren joku bet ikusti edo ez da horren erreza, ikusko da. Baina, nik uste dut, Elden Ring 2 atara eskero, azkenin Dark Soulsen sagako joku barri betala esan leike. Naiz eta historizoa edo girotzi bera aldatu, Dark Souls lau bat da azkenin Elden Ring. Orduen, beti From Softwareen alde beti, bardizte xatatzen daben jolastu nahiko dut eta proba nahiko dut. Baina revoluziorik ez dutela dengoa, adibidez norbait txatean esaten du bezala, Bloodborne Kart, ateraz, Mario Kart bezala, Bloodborne. Ez, segitu gaute genero más o menos berdinekoak egiten. Ez dute estrategiako jolaz bat aterako, o bentsat, jode oso arraro izango litzake. Bueno, a ver, hanka esartzen azten ez baldin badie, jarraitzea duke. Karo baietz.
Ba, bueno, ondik Oso ondo. pixe gehatzen zaigu, ez? Lander, pare bat hilabete DLC honetarako edo hilabete? Ekainako gehi esterretan da, osake ietxu eta piku. Vale. Ez dakitena da, eta pixkate, hola, irtetzen naiz, baina probatu ahal izan dozue DLC handia Cyberpunkena? Ez? Ez. Begira, honi pendiente hau. Vale, ni bez, eta daukat pendiente, eta egia esan, lehen egontza ez dakit zeri buruz zen den berretan, eta esan dut, hostia, haue probatzeko izango da. Ez, azkenean zela funtzionatu da eta ez da asko entzun, pentsatzen dut hori notizia pixka txarra izan leikela. Sorokoren oso Bai. balorazio ona dekoz, delezik, Bai, Nik nik ez dut entzun. ez dut entzun, orduan batzutan hori izaten da, ez, geratu dela. Baina, bueno, ez dakit, gogoa daukat probatzeko, eta bere garean gustau jaten originala bere bug guztiekin, así que pentsatzen dute hau guzteko jatela. Eta bere, Seguru baietz. bai, haber probatzen dagoen, eta gero Elden Ringari heltzen dutzagun berriz gogoakin. Hori zea. Ba, ez dakit, denboraz pasatu ingaritz, igual? Bai, pixa pasatu gea. Vale, ba, nik uste dut honekin ja agur esateko ordu eritzi dela, eta, bueno, datorren astian egongo ez da. Hori da. Hori zea, eskerrik asko bertu nagoz egin hori, eta atorren estingoz barriro. Vale. Agur. Agur, agur. Agur.